Bueno, ikitaldi hauen, nahi asko ez da zeize, ez du ematen tema importante bat dela hau, baina hor ikusi dugu galdetegian eta jendeak jartze gola, jende gutxi dela eta jende piloa hiltzea, eta hori ez dugu ikusten da, begiak iriki bezala indigo. Informazio asko mateu da interesgarria, ze pasatzean kanpotik da ez dugu ikusten. Nahi irutu zat mobil ebiltze oso ondo dela, zenin gure edadein dartin mobil asko ebiltza da gureanak gerturatzeko oso modu politia izan da niretzat, galdetegi egin nahi oso entretenegera irutu zat. Dami sopetzona laia da bargarria irutu zat. Ez du esplikatzen hain serio, ez dela aspergarria emango zuen, baina ez aspertzen haitzen, ondo esplikatzeu. Oso politxa irutu zait, graziosua ere bai, eta ez non espero gola. Nahi harritu zuhiltzaile konta ditun esperientzie, zure gertuko pertsona baten aksidente batea juti inorrez tortago preparauta. Ditugun erremintakin, trafiko istripuan harrapatuta edo implikatuta dauden pertsonak txatarretatik, burni tartetik ateatzea izaten da, gure lana. Neure eskontzan izandako pertsona baten istripura joan behar izan genuen, eta hil zegoen. Nire ama zigarro bat hartzera joan zen, eta nik betikoa. Ama ezer, ez dakit zer, eta burua altxatu zuenerako kamei handi baten kontra jo genuen. Nik kotxetik amilduta atera nintzen, eta hori, ikusten duzuena. Nik ingo nuken gogoketa zuen adin tartea ikusita, pasako zeatela motordun autoak erabiltzen hastea, eta beraz, arazoa jasatetik edo arriskua jasatetik arriskua sortzera. Gehienak irudiak, kaso horiek, horko historian denak asko impactau zaitu. Eta batzutan imaginatzet nahi hori pasatzea eta... Ondo dago danantzat hau ikustia da danak ikasteko. Kontzientzia berdeu, zin deula ez eran, ez drogau, eta ez da distrakzioekin egon kotxin. Alkola elan da ero, drogau da ero, da moiekin egon da ero, ezin dela gairatu zera, oso arriskutsu handia da.